Txogui Xoriñoaren kondaira. Bazen behin Iziri izeneko mutiko bihurri eta geldiezina. Gure laguna indio guaranien basoihanean bizi zen eta oso trebea zen zuhaitzetara igotzen. Bere gogokoenak laranjondoak ziren eta haien adarren gainean orduak ematen zituen bere zurrezko txirula urdina jotzen. Egun batean, zuhaitz baten adar lodi batean eserita zegoela doinu desafinatu bat jotzen, bere aitak bortitzki deitu zion orroka. Iziri oso urduri jarri zen, eta konturatu orduko oreka galdu zuen. Zuhaitzetik erori eta lur harritsu eta goroldiontsuaren kontra egin zuen talka. Bizia galdu zuen, bere txirula urdina betiko isildu zen. Bere amak besoetan hartu zuen negarrez, eta negar tanta horiek Iziriren bular biluzian erori ziren. Malko horien lurrinetik ke urdin eta distiratsu bat sortzen hasi zen. Amak guaranien hizkuntza zaharrean hitz batzuk esan zituen xuxurlaka. Berba horiek aipatu orduko, umearen gorputza ke urdin eta distiratsu horretan urtu egin zen. Oharkabean ke urdin horretatik hegal urdin txiki batzuk sortu ziren, eta txori txit polit baten gorputz zurixka. Iziri txoguin bilakatu zen, eta arrapaladan zerurat bideratu zuen bere hegaldia, lirain eta kantari. Bere laranjondo kuttunak zeharkatu zituen abiada bizian, baita bere herrixkako teilatu eta etxolak ere. Zerura zuzendu zuen bere hegaldia, eta bere urdina zeruaren urdinarekin nahastu zen, bere ama eta aita zerura zo zeuden bitartean. Negarrez, baina pozik, ulertu zuten xoriño askearen garaia zela, eta haiek xoriñoa zuten maite.